baserriko giroa. Eta kaleko bizimoduaren arteko txokeak txinparta barregarrienak aterako ditu. Tomas! Bentaberri telesail berrian. Viva Rusia! Viva! Biartik aurrera ETV batean. Erraindieu, Bartolome, erraindieu! Bat formularen ikuskizuna aurrera doa ziztu bizian munduko zirkuiturik ospetsuenetan. Schumacher eta Villeneuven arteko aldea 12 puntukoa izan arren, oraindik ez dago ez zer erabakita. Monza zirkuitutik zuzen zuzenean Italiako sari nagusia. Gaur eguerdian Bat Formula ETV batean. Autoa zaharraren zaharrez, usteldu arte aldaukazu. Hor multiopzionekin izan zazu beti auto berri. Laurak eta Anak dena berdina dute hortzetako pasta izan ezik. Egunero eskuilatzen dituzte hortzak, baina nabaria da aldea. Laurak zikinak ditu, Anak ez. Binaka akzion blankeante berria erabiltzen baitu, eta honek kariaren kontrako fluorraz gainera triklenea du. Zikinak ez tiro kentzeko esmaltea ondatu gabe, eta zure hortzak egunero zainduta zuritzeko. Binaka akzion blankeante berriak zuri naturala itzultzen die zure hortzei. Eztabaidarik gabe, zalantzarik gabe, dena argi eta garbi ikusteko, eta beste inork baino lehen, Kirolez Kirol, gure taldeen jarraipen zehatz eta bereziarekin, Asier Aranguren aurkeztuta. Kirolez Kirol, gaur arratsean, ETV batean. Kutxaren laguntzaz eskainitako emanaldia.